Neolito garaiko nekropoli moduko ingurua dela Karakate osoa. Dolmenak tamaino politiakoak dira, ezurrare konserbatu iten dela, eta hori oso importantia da, zeren kasu askotan lurran geologiak ez du bermatzen ezurren konserbazioa, kasu honetan bai. Eta guk jongera gehien bat ikustera giza ezurrak eta topatzeko gai ginen. Induzketan oso importantia izaten da, ez bakarrik piezak ateratzea, baizik eta pieza horietatik datuak lortzea. Eta datuak lortzeko behar dugu informazioa jatorrian kontu handiarekin bildu. Lurrak kentzen gindua zen bezala, azpilan lauza handi bat azaltzen juntzan. Azkenian, olako lauza handia azalien utzi arte. Badirudi, lauza hau ez dela zoruko lauza, baizik eta aldamenekoa. Nunbait, garai batian, erorin zala, eta honen gainean, pixkat trikuarria berriro txukundin zen, eta ziziran, bigarren faseko materialak eta ostilamenduak depositatzen hasi. Gizagunan aurkitu ditugun material arkeologikoak dira hiru-motakoak. Arrizkoak, zeramika guztineskoak, zeramika zatiak eta ezurrak. Ezur guzti hauek dira giza ezurrak, ez dira fauna edo jateko animalien ezurrak, baizik eta giza gorpuzkinak dira. Askotan ikus daitezke ere zuaren arrastoak, zuan eraginak. Ezurra pixkat txiortuta bezala, kolorilunekin, pitzadura oso argi batzuekin, olako pitzadurak, ezurra trabeska bezala zatitzen denean olako pitzadurekin, hau tipikoa da kontestu funerario, kremazioko kontestuetan. Handikan datazio, karbono malauko datazioak ez ditugu egin, baina pieza guzti hauek geoplanotan ikusten dian bezala, ematen du zeramika zatiak relazionatuta daudela nolabait garezur eta hilotzan zatikin, hilakoen ezur zatikin. Eta baliteke nola ezur horietatik asko erreta saldu diran, ez da aztarnategiai gertatu zaion zehozer. Esanet, ezurrak erregin ziren eta gero depositatu egin ziren. Orduan horrek bialtzen gaitu pixkat hipotesi hortara. Errituala ematen dula inzinerazioa dela, kremazioa, eta balitekela hau izatea, errautzak eta erretako ezur zati guzti horiek edukitzeko urna zinerarioa izatea. Eta, badakigu, kremazio rituak sartzen direla hemen, brontzearoko bigarren ardian o bukaerako partean, azken brontze aldian. Orduan, hau izango litzateke, gizaburuako trikuarriaren azken erabilpena edo bukaerako erabilpena. Eta segurazko berrerabilpen bat. Hau da, hola pixkat nahaztuta eta isolatuta oso pieza adierazgarriak azaldu dira, neolito garaikoak. Zirkulo segmento bat, trapezio txiki bat, eta horrek eramaten gaitu pixkat neolito aldira. Kristo horretikan 4.300 eta 3.000 urte bitartekoa. Trikuarriak erabiltzen dira gehien bat neolito eta brontzearuan, hau da, Kristo horretik 1.500 arte. Eta pieza hauek kremazioa erritua bezala sartzen da geroztik, 1.500-etik onuntza. Orduan ematen du gizaburuan bi fase eman didela, faserik zaharrenean inhumazioak, ehorzketa kolektiboak, kajan barruan, kamaran barruan sartuko ziren gorpuzkinak osorik edo gutxienez erreta ez, bakoitza bere hostilementuekin, eta hori izango litzateke neolito eta brontzearon bitartean. Eta gero moda hori edo erritu horiek bukatuta gero, erabilpen zahar hori bukatuta gero, handikan denbora batera erabiliko zen leku berdina, bere eduki simbolikoatik erabiliko zen, berriro monumentu funerario bezala, baina beste erritu berriarekin, kremazioaren erritu horrekin. Horrek esan nahi du, erabilpenak
etenaldi bat izan duela, edo aldaketa bat izan duela, baino lekuaren balio simbolikoa ez dela aldatu. Referentziatzat hartu izan da leku funerario bezala, hilerri edo santutegi funerario bezala. Harri industrian barne, arkularian barazal bat edo eskumuturreko pieza bat, hau berez, uste danez, arkulariak erabiliko zuten pieza bat da, eskumuturroan jartzen da, kasu honetan puskatuta dago, ez dago osorik, eta falta zaio, ikusten zaio pixkat silueta nola dagoen, pixkat itxota bezala, erdiko partian eta zabalago muturretan. Hemen bigarren muturra zabaltzeko tokian, justo hortxe, eta ustez jarriko zian hemen eskumuturrian, horregatik dazkate bi zulo, zulo bakoitzetik soka bat pasatzeko, batekin eskumuturra eta bestia bezuei lotzeko. Eta horrela, arkuak intiratzean, soka askatzen denean askotan, sokak golpea jotzen du eskumuturrian, eta parte hori babesteko, harrizko pieza bat edo zurrezko pieza bat jartzen da hemen, sokai gelditzeko pixkat, bezuei mina ez emateatik. Eta gero, beste gainontzeko harrien artean, azaldu zaizkigu, kuartzoak, ez direla berez arraruak terreno horretan, baina hala ere arruntak izaten dira, ostilamendu bezala, trikuarri eta koba sepulkraletan. Badago uharri txiki bat ere bai, eta gero, zuharrizko zati batzuk, xafla zatiak, eta hauek erabiltzen dira jaurtigaien armadura bezala. Difrakzioaren bitartez, raio X-eko difrakzioaren bitartez, jakin daiteke zer nolako buztinak erabili diran. Eta horre zertareko balio dugu, jakiteko Karakateko ontziak, Karakateko lur eta harrikin eginak izan dian, o ez. Imaginatu, lur mota zehatzau, ateatzen da justo askoitin, ez dala izango. Azal elementuak nahiko zabalak izaten dira, baina jakin dezakegu deba bailarako materialekin egin diran ontziak, edo urrulako beste batekin, edo kastilako materialekin. Horrekin jakin dezakegu, gutxinez hipotesi mailan apuntatu dezakegu materialen jatorrian puntura. Jakiteko kanpoko produktuak dira, importazio bitartez sartutakoak, edo bertan egindako produktuak dian. Horregatik, kasu guztiak dira importantiak, eta lanan eketsua izan eta informazioa oso urria izan, jakitia badagoen ez don oso importantia da. Eta gero jakitia nolakoa dan, ze garaikua, ze garrantzikua,